Maialen Lujambioren eta Amets Arzaiusen bikotekideak zarete. Apustu makinaren aurrean zaudete, 2013ko bertsolari txapelketa nagusiko txapela nork irabaziko duen apustu egiten. Hasieran duda egindet, zenik jarri marka, baina zenbat medio entrevista lata. Beraz ametsen alde doan nere tanta, irabaz dezalata pakea galanta. Baina ametxek ez du balio gehiago, 100 euro sakelan beraz txampon frango. Nik dena Maialenen alde dut emango, ametxek fallatzea neure esku dago. Ametxek fallatzea neure esku dago. Baina ametxek ez du hainbeste eskasi, gaizki egin nahi eta baietz ondo hasi. Promesa da oraindik beti kasi-kasi, gutxi gastatu eta asko irabazi. Gutxi gastatu eta asko irabazi. Nik apustu hauekin ezin dut basegi, ametxek isuri du hainbeste izerdi. 6 hilabeteko lan eta energi, gero zertarako da 2 euro eta erdi. Gero zertarako da 2 euro eta erdi. Txoak eiak utzita apustura guazen, zenbat atrebituko zera zu botatzen. Denak ondo dabiltza zaila da asmatzen, egaina zegonean errexagoa zen. Ez duzu hori egin hori aipatzea, egia bat nik nahiko nuke kantatzea. Egaina erresa zela baikaka letxea, nik azken txabelketan galdu nun etxea.